Jainkoak egun ondeizula dizkide, ene jauna eta ene jainkoa. Bigarren Pasko igande hontan, Jesus piztuaren 2 agerraldi ospatzen ari gera. Piztuera igande ilunabarrekoa, eta handik 8 egunera izandakoa, biak San Joan evangelariak kontatuak. Aldez aurretik Pasko igandeko egun sentian, Maria Magdalenak Jesus piztuarekiko bizipen da ikuskari berezia izana zuen. Hilobi hutsaren ondoan negarre zegoela, jaunaren gorputza ostu zutelakoan, atzera begiratu, eta Jesus bera ikusi zuen, baino ez zion antzeman berazenik. Harik eta Jesusek bere izenez deitu zion arte, Maria. Honek esan zion, Rabuni, ene maisu. Jesusek orduan bere bidalia apostolua egin zuen emakume hura, hau aginduz. Zoaz, nire senideen gana, eta esaiezu neure eta zuen aita gana noala, neure eta zuen jainkoa gana. Pasko goizean Mariak eman zien ikaslei mezu pozgarri hau. Igande hartako ilunabarrean, etxean gorderi zeudela, ateak itxirik juduen beldurrez, bizipen liluragarria izan zuten ikasleek Jesus piztuarekiko. Sartu zen Jesus eta erdian jarririk agurtu zituen esanez, bakea zuei. Gero eskuak eta saietsa erakutsi zizkien. Hiltzezuluak talantzak egindakoa ikusirik bera zela ohar zitezen. Ura ez zen ikasleen irudipena. Jesus bera zen zinez. Bestera batera bizi zen, baina bera zela argi adiraziz. Bakeagurra egin zien. Nekaldikoan bakarrik utzi zutela, eta ezagutzen zuenik ere ukatu izana Pedrori aurpegiratu gabe. Adiskira agertu zitzaien, traizioa barkatuz. Ikasleak poztu egin ziren jauna ikustean. Jesus piztu zela zioten emakumen testigantza, onartzeko sinesgogor izan ziren haiek, ezin izan zuten ukatu beren erdian zutena Jesus zenik. Poztu ziren, eta pozura fede aitorpen bilakatu zen. Halakoxe poza sentitu behar dugu oraingo kristauok ere Pasko goiz hontan. Eta pozkari honek gure fede aitorpenaren oihartzun izan behar du. Batez ere Eukaristia ospatzean. Orduantxe ikus baitezakegu guk ere, Jesus piztua egiaz gure erdian, guri ere mintzatzen eta adiskira gurre egiten. Kristo piztuarekin elkarketa pozgarria izateko unea eta sakramentua dugu Eukaristia. Handik 8 egunera berriz ere bildua zeuden ikasleak etxean. Aurrekoan egon ezen ikaslea ere Tomas bertan zen. Honek ez zuen inola ere sinesten ikusi omen zutena egiaz Jesusenik. Berak ikusi, ukitu gabe, ez zuen sinetsiko. Bai zail gertatzen zaigula guri ere, gauzak ikusi eta ukitu gabe, baietsi gabe sinestea. Konprobatu ezin dena ez da dio askok. Sinez gogortasun hori alere, ganditua gertatu zen Jesus berak iniziatiba hartu zuenean. Tomas, ekarri behatza. Begiran ere eskuak. Ekarri eskua eta sartu nere saietxean. Eta ez izan sinez gogor, sinistedun baizik. Hortxe urtu zen Tomasen setakeria. 5 hitzetan aitorpen nagusia egin zuen. Ene jauna eta ene jainkoa. Jesus ezagutu eta ari entzun ziotenen testigantzak, Jesus bizizela hauteman zutenen testigantzak, jaso eta idaztean, fede aitorpen hori egitera eraman nahi gaituztegu ere evangelariek.
Horrek esan nahi du, guk ere izan dezakegula bizipen zoragarri hori, egin dezakegula fede aitorpen hori, eta izan gaitezkeela gertaera miresgarri horren testigu. Jesus bete-betean bizi da. Jesus gure jauna dugu eta gure jainkoa. Norbaitek uste badu, ikusi eta ukitu gabe sinestea burugabekeria dela, entzun bezaio Jesusi hau esaten. Ikusi nauzulako sinetsi alduzu Tomas. Zorionekoak ikusi gabe sinesten dutenak. Ez dugu sinesten gauza nabarmena, evidentea delako. Baizik eta Jesusen piztuera, baita gurea ere, jainkoaren egintza dela onartzen dugulako. Konfiantza jainkoagan jarririk. Jesuse berak zorioneko deitu dialakoei. San Pedroren lehenengo gutunetik honako hitz hauek entzun ditzakegu gaurko Eukaristian. Berenkatua jainkoa, Jesukristo gure jaunaren aita. Bere erruki handiaz itxaropen bizira sortu gaitu berriro. Jesukristo hilen artetik piztuz. Maite duzue Jesukristo. Ikusi ez baduzu ere. Ala esan ezinalako pozez alaitzen zerate. Eta sinismenaren helburua, zuen sinismena, iristen duzue. Sinistone gainera, gure bizitzako eta gure arteko harremanetarako ondorio zuzena du. Jainkoak Jesus piztuaren inguruan bildu duen elkarteko kide izatea. Apostoloen eginak liburuan, lehenengo elkartearen berri ematen digu San Lukasek, eta hau dio. Senideek zintzo irauten zuten, apostolen irakaspenak entzuten eta elkarte bizitzan, ogia zatitzen eta otoitzean. Sinestedun guztiak batasunean bizi ziren, eta denentza zuten. Kristo piztuarengan sinistearen ondorioa da halako elkartea izatea. Izan Pasko igande santu eta zoriontsua. Hurren arte.